Baiona txipian eta erdigunean txirrinduekin eta trotinet elektrikoekin ibiltzea debekatu du herriko etxeak goizeko 10:00-tatik gaueko 10:00-tara. Neurriak polemika eragin du. Arratsalde on ikusentzuleok, debekoa gizonetako afitxekin iragartzen dute, jarraian egongo gara herriko etxeko arduradun eta txirrindulariekin beren iritzia jasotzeko, baina baita familionen bigarren edizioaren aurkezpenean ere berritasunekin bai dator. Ongi etorri. Ostiralean aurkeztu dute familia egonaldia proiektua Baionako ongunean, aurten apirilean eta uztailean iraganen den bigarren edizio honetarako ere, helburuak berdinak gelditzen dira. Helburu nagusietan izanen da hizkuntza ohituren mugiaraztea, gurasoek eta aurrek elgarrekin euskaraz hitz egin dezaten. Eta bada ere bigarren helburu bat gibelean, eta pixka bat mugaz gaindiko proiektu bat egoiten da, beraz familiak bai iparraldetik eta bai hegoaldetik elkartu nahi ditugu, muga hori pixka bat hausteko gure artean. Nazio ikuspegi badakala, ez? Euskal Herri mailan itzen dena bai hegoalde eta bai iparraldeko familiak elkartzeko asmoa, kolektibidadian eraikitako zerbait dela, bai hasieratik eta bai bukaeraraino, eta azkenin ez, hizkuntza ohiturak, euskeran erabilera motivazioa eta ezagutzan bermatzen jarraitzeko eta eragile ezberdinak aktibatzeko esparrua dela, ez? Helburu horiek betetzeko goizetan helduek euskara kurtsoak izanen dituzte, bitartean aurrentzat udalekuk hainbat animazio prestatuak ditu, eta arratsaldean familia guztiak elkartuko dira denen artean aktibitate desberdinak egiteko. Lehen edizioaren arrakastaren ondoren, bigarren edizio hau indar berrituekin itzuliko da eta hainbat berrikuntza izanen ditu, kultura eta elkarlana lehen planoan ezagiz. Hirugarren aste hori, udan iraganen dena, orduan hor proiektua zinez aldatzen da, izanen da berdin iparralde eta hegoaldeko familientzat egina, berdin sistema berdinarekin lehen partea iparraldean pasatzen dugu eta bigarren partea hegoaldean, baina hor aldiz ez da euskarako kurtsorik izanen, familia euskaldunentzat pentsatu dugu proiektu hori. Gure helburua izanen da euskaraz osoki pasatzea hastea, hizkuntza mailan eta ere hizkuntza ohituren inguruan hausnarketa batzu egitea helduen artean, beraz goizetan izanen dira gehiago helduen arteko momentuak kanpoko eragile batzuekin, aurrak udalekoko animatzaileekin egonen dira, eta arratsaldetan berdin, beste bi proiektuetan bezala, familia, ateraldi, bisita, eta... Nian proiektu honen helburua nazionala da, eta kulturatik bai, eta euskera ez dela bakarrik hizkuntza soilua baizik, eta gure hizkuntza eta kultura denean, familiak kultura ontara murgiltzeko ere ematen ditugu pauso batzuk, ez horratik garrantzitsua leku aldaketak. Hasten gehiago Zuberoan, eta gero goaz Nafarrora, edo Lapurdin, eta Nafarrora, edo Gipuzkoara, eta horrek deitzen du, Euskal Herrian da honego ere ezberdinak ezagutzeko. Aukerak ere irekitzen dituela, eragile desberdinen arteko aliantzak egiteko oso interesgarria eta euskalgintzak hain zuzen ere nik uste hori behar duela. Hainbat babeslek eta partaidek parte hartu dute proiektua aurrera eramateko, besteak beste udaleku, EBT, Dindaia, AEK, Plazarat eta erakunde desberdinek euskara ohiturak familietan aldatzeko xedearekin. Uinezkoentzako guneak, hankak lurrean horrela dio txirrindak Baionako erdigunean erabiltzearen aurkako kartelak. Depuis quelque temps, on a remarqué malheureusement quelques accidents. Izan ere, azken aldian istripu batzuk eta jokabide desegoki batzuk atxeman dituztela, aipatu dute. Des piétons, notamment avec les trottinettes électriques. Debekua goizeko 10:00-tatik gaueko 10:00-tara naiz eta salbuespenak dauden. Tartean mugikortasun arazoak dituztenak, 9 urtetik beherako umeekin doazen burasoak eta banatzaile profesionalak. Hautsak arrautu ditu herriko etxeak berriki hartutako erabaki honek. Oinezko eta txirrindularien arteko elkarbizitzan arazoak daudela eta 2025 urtean bilera initz egin dituzte txirrindaren aldeko elkarteek udal batzordeko kideekin eta adostu gabeko erabakia hartu dutela salatzen dute.
Jarri duten debeko iruditzen zaigu autopistan 200 km/h joaten den auto gidariak ibiltzen direlako zonbait, gutxi, baina ibiltzen direlako autoi autopistetetik ibiltzea debekatzea, ez? Pixka bat inkoherentzia bat da, ez? Egin behar dena azkenean araua errespetatu, eta arauak esaten duena da hemen erdigune honetan oinezkoak lehentasuna daukatela, bizikletak ibili daitezkeela, baino oinezkoen abiadura batean, ez? Abiadura lasai batean. Ez dugu mugikortasun berdea inolaz ere mugatu nahi. Soilik, karrika komertzialetan mugatu nahi dugu, edo jende hainitz ibiltzen den tokietan. Inkoherentziak salatzen dituzte Txirrindola elkartetik, besteak beste, gune batzuetan denak nahastea, herriko etxeparean bezalaxe, baina pareko karriketan debekoa jartzea. Zergatikan hemen zentruan debekatu eta Gabonetako merkatuaren inguruan bizikletak eta oinezkoak denak nahastu, ez? Eta hori dena autoei errail bat ezkeintzearen gatikan, ez? Baina adibide bat badugu hemen, ez? Kale honetan autoak pasa daitezke, hemendikan arat bizikletak eskuan eraman behar ditugu, eta hemendikan ara ere bai, ez? Beraz, baude zonalde batzuk inkoherentziak ikusten ditugu alde horretan. Erdigunean eta Baiona txipian da perimetro mugatu batean estatus berezi bat dutelako. Horregatik inguruak ez daude sartuta erantzun dute herriko etxetik. Des zones comme les quais de Nive ne font pas partie de ce plateau piétonné. Urteko sasoi batzuetan jende pilaketak egon ohi dira Gabonetan eta uda garaian, baina urte guztiko egunerokotasuna ezberdina dela diote. Momentu puntual batzuengatikan hori urte guztirako txirrindularien egunerokoa lanera joateko, erosketak egiteko, hori aztoratua ikusten da eta debekuarekin, ez? Un très grand respect notamment des cyclistes. Txirrinden partetik errespetua izan ohi da bai, baina patinete elektrikoekin oso zaila da abiadura mugatzea eta zailtasunak daude. Difficile de limiter les vitesses et donc oui en effet entre les trottinettes électriques et les piétons, il peut y avoir des difficultés. Txirrindolatik diote euren lehentasunen zerrendan lehenik oinezkoak, gero txirrindak, ondoren garraio publikoa eta azkenik autoak direla, beraz, kentzekotan orden hori mantenduta autoari bideak murriztea litzatekeela egokiena, ez txirrindei. Oinezkoen kopurua igotzea da helburua, bizikletena 100%-etikan 9%-ra pasatzea, eta autoena 160%-etikan 150% ingurura jeistea. Izan ere autoen erabilera jeisteko eta txirrindaren handitzeko horrelako erabakiak kontraesankorrak direla diote. Eta karrikan ere eraguztietako iritziak. Individualismoaren gara honetan jendeak ez ditu besteak errespetatzen, horregatik gaude debekuz josita. Oinezko, oinez. Ez bizikleta eskuian. Dans la mesure où les gens font preuve de bon sens. Espero dut denek zentzu ona berreskuratzea. Kontuan hartuta bai, zonalde batzuetan jende hainitzagoela dio txirrindulari honek. Un petit peu superflu. Neurria errespetatu ezean, isuna 150 eurokoa izanen da.